Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara gaurkoan lehenbiziko atalean basogintza edo egurraren inguruan solastuko gara. Horretarako Zubietara hurbildu eta Sant Esteban egurretan Peio Sant Estebanekin solastuko gara eta berak kontatuko du pixko bat nola izan duen bilakera eta nola dagoen momentuan egurraren sektore hori. Ondotik, gurekin zerri sektorearen inguruan balorazio bat egiteko Imanol Rekondo albaiterua izanen da, bera badakizue Intiako albaiterua eta kontatuko digu momentuan nola dagoen sektorea. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, arrautze ekologikoen sektorean, Arizkunera joan eta Mikel Altzuartekin egonen gara, bera Dutarimuno arrautzeak ekoizten ditu eta berak aipatuko digu pixka bat, ekologikoan badire elkarte ezberdinak, pixka bat bereien produktuak komertzializatzeko eta kontatuko digu nola dagoen afera. Saioaren hasieran esan bezala lehenbiziko atal honetan Zubietara etorri gara eta badakizue Zubietan errepide ondoan Sant Esteban egurrak aurkitzen dela eta gurekin Peio Sant Esteban dugu, anaietako bat. Eta Peio, zuk badakigu urte askoko esperientzia duzula ez, mendi sektorean, pixo arbolakin da egurra lantzen. Hortar etorri gara pixo bat, sektore hau mendia ikusten dugu pixo aldatzen nahi dela eta pixo bat zure esperientziarekin zure ikuspegia ematea. Hasteko zuek noiz hasi zineten pixo bat mendilanetan edo egurrakin lanean? Gazte-gaztetik, 16 bat urte intxula hasi ginen, eta gazte-gaztetik, lehenbiziko gure lana hau izan duzen. Egurra mendian arbola moztu, atera, eta horrela. Orduan ere egur desente izanen zen, mendi desente ez? Orduan bazen bagua, zen gehiena zagona hemen, pinua gaztea, pinua landatu bazen bastante, bino zen gaztea oaindikan, eta orduan, haien entresaka, garbiketak eta egiten. Egurra oain ere bada egurra, pinua, aizaigu pinua egin daundatu, bino, oain pasatu dena da pixkoa, igual urte asko egon du da arbole landatu gabe. Nik uste izan du dela hemen errua handi izan du da, ez da landatu. Laguntzak ere baziren, bolada batean, bino joan den 30 urtean oso gutxi. Eta ez da landatu, nik uste heldu dela utxarte bat hori zekin betetzen den. Hori da, zuek azken urte hauetan lanean atope zabiltzate, edo gauza guztia bezala gora berakin, baina egurra asko ateri da menditik, ez? Azken urteetan bat ipatze, zuek ze egurra atea duzu, ze egur klase? Atea dugu pinua, bagua, eta oain azkenek urteetan Aritz Amerikanua, atei dena da. Hiruak desberdinak ez, pinua, bagua, Aritz Amerikanua, hirutan, ze irten bide ematen zaio hiruen kasuan? Pinure geina enbalagia eta papelera, asko papelera. Aritz Amerikanua erabiltzen da beste mueble gehisa eta beste karpinteri edo zurgintza lan horiterako. Eta paua lehen bai erabiltzen zen asko materiale bezala zurgin gintza edo gauza asko egiteko, baina azkeneko urteetan aski motxel. Eta zu egurtako, peleta, egiteko, eta holako. Prezio aldetikan orduan aritza izanen da estimatuna edo gehien ordaintzen dena? Igual bai, estimazioa momentu honetan bai. Aritza lehen ere izan du da, bino gora bera handiak ibiltzen jo. Oain estimazio badu, oain dela urte batzuk praktikamente kasi dena egurteko joaten zen. Eta erabilerak aldatu egiten dire, erabilerak ez, egurran modak aldatzen dire, Pinuaren kasuan orduan gaitza sartu zen fuerte, eta ikusi da ez, azken denboraldi honetan pinua unitzateri dela ez? Sobre todo oain ari datetzen. Joan den urte pare bat hoitan, pinu asko ondatu da, gaitza sartu da, eta praktikan dena dago botatzeko, dena igual ez, baina gehiena bai, eta dena botia bali maleo igual hobeto, porque gaitz hori
kentzen den gainetik. Eta, bueno, pinuri botata gero, hor geratzen diren lur sail guzti hori denak, aber ze irten bide ematen zaion, ez? Sasiak ez dezala hartu, ez? Bai, hori bada gaur zer handia dago, zalantza handia dago, hor zer landatu. Alde batetik zer landatu, ari dire, landaketa, arbol mota berria, kanpoko egurra, pinu bitxako batzuk eta probak egiten, landaketak ere ari dire egiten. Bino gero nik uste dela faltare, Gobierno Navarra, sobre todo, ematen du, Gobierno Baskotikan badirela laguntzak, hemen baino gehiago, eta Gobierno Navarratik laguntzak. Partikularrak badire terreno txikiak dituztenak, eta horiek nik uste pixko daudela eskutatik utzita. Ez dago laguntza batzuk aski polita, jende animatzeko landaketek egiteko, ez? Bultzatu behar da pixka bat, ez? Jende hori dudatan dagoena, animatu ezkero eta laguntza eta honezkero, aurrera. Bai, lehen izan du zen, nik gaztean itzelikan, 16-20 urtetan landaketak ozkorrak egin gintun, orduen pinua zehon, moda edo ora zehon sartzeko zera, eta gainera mandu oso zera ona mandu, resultado ona mandu, porque naizta papelerak, mendilanak mantendu dire, eta oain gertatuena gaitzonekin ondatu dela, bino orduan baziren laguntzak eta landatu zen. Eta hori jauan, bukatzera doi eta urte asko izan du dire, utxan arte handi izan du da, iztin arranten bezala bai. Zuek Sant Esteban egurrak, egurra ateatze hori menditikan ze terreno izaten dire, partikularra, komunala, denetarik? Gehiena partikularra. Komunala bai, bat obestere bai, bino gehien bat partikularra. Eta bon, partida txikiak, ez dire partida handiak. Bino, bastante zegon orain arte. Ja, ari dire pixkot hobenak, ja, ari dire kentzen, oainik gelditzen da. Eta, badakigu kanpoko lanetan, eguraldian menpe zaudetela, ez? Askotan, euri asko indoaz adibidez azken aldi honetan, loitzen da, bete ere goiti begira, ez? Baina, sobre todo neguan, uda partia eta horrierua pasatzen dire, negua eta uda berria hemen nahiko motxeldu egiten da, ezin da nahi dinbeste lan ezin da atera. Naizta, etortzen da, eta guain etortzen da, pixkot eskaera gehiago, porque ez da atetzen nahi dinbeste, bada eskaera eta ezin da. Bai. Eta, zu hasi zinenetik 16 urtetik gaur egun arte, asko aldatua lan egiteko modua, tresneria motozerra gauzak hobetu dire, edo orokorki, bota behar da, eta horrek ez du sekreta hunderik. Ez, aldatu da, mekanizatu da asko. Naizta hemengo menditan, aski ez, malda dire, eta makinakin ez da aski ongi moldatzen, bidetik egin behar da, orduan bai, eskulan ere bastante gelditzen da. Hemengo mendia, diren bezala gudere, eta hor eskulan bastante dago. Hortetik horregatik ere, bai, mekanizazioa, makinaria badago ona, eta aski maldatan ere, aski ongi biltzen dire, orduan aldaketa handi izan du alde hortetik bai. Peio, hori zen, pixka bat ikusi dugu, azkenean ez diozuna, ez? Gabezi bat badela, egurra asko ateila eta gero hor lur saio edana landatu beharko direla, eta behar administraziotik edo laguntzan bat ateratzen duten, pixkot desizio faltan dagoen guzti hoik ere, bultzada txiki bat eman, eta berriz ere etorkizunari begira, orain pentsatu behar dugu, gero berandu izango bai da, ez? Bai, hala da, egin behar da. Laguntza badire, bino, nik uste nahiko eskaxak. Nahiko eskaxak ez, aski eskaxak dire, bai. Eta eman marko diote burkaldi bat, zerbait ikusi nahi bali madugu mendian, eta bestela ikusi barko dugu hasia, eta horrek arrisko handia zua. Oso ongi, Peio, eskerrak eman zuria, zalpen hobek emateagatik, eta segi zuen laneko martxan, atope zabiltzat eta mila esker. Bale, zuei. Oraingo honetan, zerri sektorearen inguruan solastuko gara, eta horretarako gurekin, Imanol Rekondo dugu, bera badakizue, Intiako albainterua dela, eta
zerri sektorean lanean, baina urte kuadrilla bat. Eta bueno, Imanol, behar bada ezagite ja urte bukaera iristen ari gara, urte ardian ere zurekin elkartu ginen, balorazio bat egin zenuen, eta ezagit ze berri ditugun, zaharrak berri edo ze aipatzen aldugu. Bai, batez ere zaharrak berri. Txerrin prezioa oso goiti dabil. Azkenekoa €1 eta 55 sentimotik goitik. Eta hoi txerri industriala normala. Horrek erran nahi du txerri bakoitzari 41 sentimo kentzizkiotela kiloko baserritarrak, esploitazioak edo handi direnak. Txerri bakoitzari €40, hori animaliko dirutza da. Eta bueno, hori da batez ere Txinan Afrikako izurretea sartu zen, eta Txina da produktorerik handina. Eta hango produzioan €40 akatu behar izan duten. Orduan horri buelta eman artio, itxura danez oso goitik egongo dira prezioak. Horrek eragina du erostendunak, hau da, karnikak erosten dutena txerria, zailtasuna ditutela hori jendiangan reperkutitzeko. Txina saltzen dutena garestiko salduko dute, baina hemen gelditzen dena ezin dute nahi aina garesti jarri. Orduan hor arazo bat suertatu liteke. Eta, bueno, oroko harrian hori da notizik fuertena. Gero, izurritia Belgika sartu zen, orain dela urte terdi edo, hor mantendu dute basurdetan eta, bueno, itxitura handi bat intzuten. Geroztikan basurden bat beste azaldu da hilda eta hilditute, baina ez da zabaldu. Eta azken notizia da Poloniatik Alemaniara salto handi xamar bat inote dun. Alemaniatik 80 kilometrotara basurdu batzuk hilda atera dira, azaldu dira, eta horiek pestez hilak dira, orduan beldurra badagoen diken. Beldurra, bueno, kontuz ibili behar dugu, orain diken, Berriz ere orduan alarma piztu da, ez? Azkenean, bueno, Europara hurbildu ezkero, Alemanin sartu ezkero, denak alertan patzen dire, eta, bueno, ondorioak ekarditza ezke horrek ere, ez? Bueno, bertan gelditzen baldin bada, bueno, hor ez da deus, batzutan ona izaten da, besteen kaltea, bastukontzako, besteentzako igual ona da, baina, bueno, ez da ona ez. Jendeak jakin dezan pixka bat ere, ezagite peste afrikana edo Afrikako gaitzau ze ondoriok izaten ditu azkenan ikuilu batera sartu ezkero, eta ze ondorio ditu ere gizakintzat edo? Bueno, ikuiluan sartzen denean, normalean eta orain ikuiluak garbi daudelako txerri handana hilko litzake, hila denak, denak ez badira, eta jendeantzako ez du deus, incluso, jan liteke. Peste zildako txerria, baina bueno, ez da opositiboa dena, ez du jendeantzako deus, txerriendako bai, gaitza handia da, eta txertorik ez dago, arazoa da txertorik ez dago. Orain ari dire, esaten dute, aterakotu duten, orain interesa badago, txertoa ateratzen dunak eta on ateratzen dunak, diru asko iraziko luke, eta orduan bada jende, bueno, hortan ari dira, saiatzen. Dirua moitzen den lekuan interesa sortzen da, eta bueno, hor badatzetik jende asko, eta azkenean lortzen badut ere, ez da gezki. Guztien hobe beharrez izanen bai da. Bestetik ezagit ja Gabonak urtezarra eta data hau edanak gainean ditugu istantin, eta bueno, ezagit horrekin ere urtero bezala pixkot zerrikumea mugituko da edo ez? Bueno, beti ere geixiago ordaintzen dute, badira batzuk urte guztiako kontratua dutenak eta haiek berdintxu hariko dire, baina bueno, baserritar normal bate, txerri gutxi ditunak eta haien normalian oain geixiago ordaintzen diote, bai, txerrikumea, jateko. Orduan esaten aldugu momentuan zerri sektorean lanean ari denak, zu ibiltzen zara ikuilu edo baserri desberdinetan, nahiko kontent direla edo kezka puntu batekin ere, bildur pixu batekin? Bueno, kezka eta beldurra bada, batez ere gaitza horri buruz, eta horrek eragiten du, itxiturak hobeak egin behar izan diela, inbertsioa batzuk egin behar izan du dire, esplotazioetan zerradurak eta ongi paratzeko, baina, bueno, ez da hola bestela zeik, nahiko kontentu da jendia behi.
ikuiluak edo granjak zerrienak eta ja, estabilizatu dire pixka bat, garai batean joan ziren izten haunitz, ez dakit momentu nola dauden. Bueno, esan behar da, asko, oila den azpada industrialen gain dagoela, eta baserritarren eta esplotazio txikien mundua oso txikia dela. Orduan, hemen Nafarroan adibidez, guk kudeatze ginen esplotazio haunitz industrialetara pasa dira, edo itxi ditute eta gizentzeko tokia jarri ditute, edo aldatu da eta horrek bueltik ez du. Eta zerri arrazen kontuan, ezakit Euskal Txerria berriz ere indartzen ari da, geldiri dago, zer da merkatuan? Bueno, Euskal Txerrien aferan, oain hemen gure eskualdean beste bi etxalde jarri ditute txerriekin, eta bueno, zerbait moitu da, baina bueno, astiro eta bueno, bere zailtasunekin. Falta da horrez, pixu bat konsumitzailearen pausua ez, konsumitzailea kontziente izan, bertako arraza dugula, ze onurak edo ze ezaugarri dituen haragi horrek ere, eta bueno, pausuri ematea ez. Bueno, horko arazoik handina da bat txerri horiek egitea garestia dela. Eta ordu, bueno, merkatu txiki bada, azkenean, ez da orokortzerik hori garbi dago. Baina, bueno, bere tokia bilatu behar du. Eta ordu, bueno, poliki ari dire. Oso ongi, Manol, urtea bukatzeko balorazioa egin dugu, eskartzen dizu zu bertaratzea, badakigu lan handiakin ibiltzen zaretela, eta ongi bukatu urtea, eta berriz ere helduen urtean egingo dugu elkarrekin topo. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Azken atal honetan, Arizkunera etorri gara eta badakizue, Arizkunen kasko zoragarri batean, dut imuno arraultzeak eta oilategia kokatzen dela, eta nirekin Mikel Altzuarte dut, bera, oilategiaren arduraduna, eta ja sektorean urtea pasatzen dire, eta ja urte kuadrilla bat ere, arraultze ekologikoak ekoizten, talaxe da Mikel ez, azkenean, hemen ditugu kanpokaldean, eguraldi pollitu honekin oioak gozatzen, baina ez da aski arraultzak ekoiztea, baizik komerzializatu behar dire, eta ez dakit pixko bat nola izaten den ekologikoan ekoizten gero komerzializazio hori, elkarteri baduzuen, nola moldatzen zarete? Bueno, kontua da, dela urte batzuk ja eskaera ikusten dela gora daiela abiada bizian, eta naiz eta gero eta nekazari gehiago lurrak ekologikoan jarri, orainikan ere ez dira egokitu eskaintza eta eskaera, ez? Eta bai administraziotik ere jantoki publikoetan kontzientziazio bat badagoela ekonomia aldetik hurbileko produktuak konsumitzeko eta ingurumen aldetik baita ere ekoizpen ekologikoaren alde egiteko eta holakoak diren produktuak konsumitzeko, ez? Eta gu, kasu haunitzetan ekoizleak gure salmenta egiten dugu, bertze kasuetan behar izaten dute edo nahiko lukete ailegatzeko, merkatura ailegatzeko bitarteko logistika bat sortu, eta guzti hori ikusten genuen, nahi balin bagenuen eskaintzak egin jantoki publikoetako, elkartzeko beharra zagola eskaintza elikagai altzen eremu zabalena hartzeko, ez, ekologikoan, ez. Eta aldela eskaera horri erantzuna emateko. Orduan, lehenagotik bazen, Nafarroa mailan ardogilek sortu zuten elkarte bat, AN, ez, berek sortu zuten, eta ikusi zen elkarte hori zabaltzen altzela bertze ekoizpen motetara, eta hortan sartu ginen ekoizle parrasta bat, baina gero ikusi zen horrez gain behartzela logistika antolatu ere, ez, eta hasi zirelaik lehenbiziko lehiaketak, kasu honetan Iruñeko udalekoa izan zen bat, Iruñeko udaleko aurreskoletako jantokiak hornitzeko, eta
horri erantzun emateko, horri erantzun emateko hasiera batean, baina baita ere bertze eskoletako edo bertze eskaera orokorrari erantzun emateko ere sortu genuen ekoaldez. Eta urratsak ematen ari dira, hor barnean gauden ekoizleen artean, eskaintzeko eta iristeko produktua alden toki guztietara, ez? Gure kasuan urten hasi ginen aurreskolekin, Iruñeko eskoletako aurreskolekin, eta nik kasu honetan 10 eskoletara eramaten dugu produktua, eta Iruñeko aurreskoletara, Iruñeko udaleko aurreskoletan aurrek gure produktuak kontsumitzen dituzte. 10 aurreskola dira, eta nik uste dut aurrera pausua dela, aitzine pausua da, baina 4 urterako kontratua lortu dugu, ez, administrazioa lehiaketak egiten ditu, 4 urterako, uste dut bi direla luzatzen aldirenak bertze bi, ez. Ikusiko dugu, kasu honetan, Iruñeko udalak borondatea duen aurreskolak publikoki mantentzeko, pentsatzen dut baietz, ala delako ze gurasoen nahia, eta ala delako ze eskaera, ez. Eta guk, badugu bezero bat, hor epe baterako ziurtatua, ez. Eta pixka bat, kostatzen da, hasieran, sortzen diren enpresen errentagarritasuna bilatzea, baina eskaera handitzen ari da, eta zaila egiten ari zaigu, kasu haunitzetan, erantzutea, ekoizpen faltagatik edo ekoizle faltagatik, ez. Gure kasuan, arroltzenetan pasatzen da, ekoizle txikia garela, eta gure salmenta egiten dugunez, ezin dugula gehiago eskaini, ez garela tokire gehiagotara ailatzen al, eta gero gure produktuaren indargunea dela freskoa izatea eta zuzenean ailegatzea ekoizletik jan behar duenaren gana, ez. Hoi da gure indargunea, zeren lehen aipatu izan dizuet, ekoizpen ekologikoan ere gertatzen nahi da bertze ekoizpen motan gertatu izan dena, ez, ekoizpen handiak egiten ari dira, eta gure kasuan arroltzen ekoizpenean granjak gero eta handiagoak egiten ari dira, normatiba jarri zen, lehen ere aipatu izan dut, normatiba hori interpretatu da nahi den bezala, eta granjak egiten ari dira ja industrialki, ekoizpen ekologikorako ere, ez dakiz ze kontrola egonen den, baina baimentzen ari dira granja handiak ekologikoan ere, ez, eta horiek saltzeko modua ez dutegu bezala egiten alko, ez dutegu bezala produktu fresko eskaintzen alko, eta guk hori baliatu behar dugu desberdintzeko horrelako ekoizpen bati, zeren ekoizpen hori merkeago aliatuko da konsumora, ez? Ez da dira ekologiko hitza, marka batean bilakatu ez, pixka bat horren atzetik bada ikuspegi bat, lan egiteko modu bat, eta zuek sustraiak bota dituzuenak ekologikoan, aski garbi ikusten da hemengo arizkungo dutarimuno oioak eta arraultzeak, benetan ekologikoan aritzen direla, naturarekin kontaktuan, ez? Bai, gero, aldi berean pasatzen ari da ere bai, pixkate guk azkenean sortu duguna Nafarrotar ekoizlea gara, eta gutxi gora bera Euskal Herriko eremuan saltzeko asmoarekin, baina pasatzen ari zaiguna da ekoizle txikienat, eta urrunera begira hori da, ez? Bertatik bertara gero eta gehiago eskaera gehiago dago, ez? Nik ez hasiera batean ez nuen hainbertze eskaerarik hemendik bertatik, ez? Bai jatetxetaik eta gero eta gehiagora da hori ere, ez? Bertatik bertarako konsumoa eta eskaera, ez? Eta horrek ere, zenbait produktuak, barazki gintza edo arroltzeak, esnekiak, bai ekoizle batzuendako aukera izan daitekela, baina badira bertze batzuk, Nafarroaren erdialdean edo ardoa ekoizten dutenak edo olioa ekoizten dutenak, eta karo, horiek bertze ekoizpen mota bat da, eta eremu gehiago hartu behar dute
ekoizten dutena saltzeko. Ba horrelaxe, ikusi dugun bezala, azken fina, garantzitsua da ere jangela publikoetan sartzea, produktu ekologikoak, Iruñerrikoak, Zorionekoak ere arrautzeak konsumitzen dituzuenak, ekologikoan arizkungo arrautza hauek, eta eta espero duguna hori da, poliki gaur egunean ur gehienak eskola edo aurreskola edo eskolatako jangelatan bazkaltzen dute, eta beraien osasuna ere hasi daia hortikan, eguneroko jan hoietan, da ez bakarrik asteburuan edo etxean jaten dutelikan. Eskerra, Mikel, espero dugungi bukatzea urtea, eta segi zure eguneroko martxa ona duzu, eta aurrera. Mil esker eta nahi duzuen arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!